Lekarozko paraje eder eta zoragarri honetan dago Larraldea sagardotegia. Gaur txotx irekiera da, bertan beraz txotxa egingo da, baitere hainbat jende bilduko da, eta sagardo denboraldiari irekiera edo hasiera emango zaio. Larraldea sagardotegian gaude, aurten bigarren urtean, Larraldea sagardotegiak egiarran urte haunitz daramatza, baztanen sagardoa egiten eta sagardotegi bezala, baina bi urtetik onera talde berri bat sartu da. Eta, horretaz pixkoa solasteko hemen dugu Oianko Garde. Egunon, Oianko? Baita zei ere. Ganden urtean lehenbiziko urtea, aurten bigarrena. Bai, guk egierran gehiago hartzen dugu ganden urtean izan zela 0 urtea. Eta hau izin de gure lehenbiziko urte osoa inen duguna. Bai, ze ganden urtean hasi ginen pixket, temporada hasi ginen pixket berandu isago. Kontatu diozu pixket nola sortu zen ideia Larraldea sagardotegekin jarraitzeko? Bale, gu Joalaio kulturelkarteko kidea gara, kulturelkarteak hainbat helburutu ez, baztango kultura eta folklorea bulketzea, eta hoien artean ere badugu Gabixarra izeneko etxea, Dolare Berantiarra da, 18. mendeko sagardo fabrika bat, eta Joalaiok ere urtean behin kirikoketa besta antolatzen zuen, gaur egun larrazken kulturala deitzen diogune, eta urtean behin sagardoa egiten dugu 18. mendean egiten zen bezala, ez? Bere garaian ere egin dituen landalanak, informazioa bildu, eta horren sagardo gintzaikin beti izan dugu harremana, baita Nafarroako sagardogileikin ere. Jakin ginuelaik, Jesus Angel jubilatuko zela, Xabito Hortzabilen ibili zen erne, eta proposatu zakun berak Joalaioko kide batzu, ja prese honen ginateken, nolabait ere gure afiziona ordura arte izan zena, ofizio bihurtzeko. Eta hor sortu zen idea, eta Jesus Angelekin harremanetan patu ginen, eta 2022ko abuztuen edo, Larraldea sagardotegia hartu ginoen guk. Hartu zinuten zuen gain, eta urtean erten duzu bezala, lehenbizik urtea, ganden urtea 0 urtea bezala hartuta, ze espektatiba, nola ikusten duzue, ganden urtekoa ikusita? Aurten esperientzia batetik abietzen gara, ganden urtean oiniken, 0 urtea izan zen ez guk deitzen diogune, eta espektatibak edo aurrikuspenak positiboak, lan iteko gogoz, eta espero dugu dena ongi atratzea, guk baikor gaude bederen eta baikor egon nahi dugu. Gainera baikor, ganden urtean esperientzia ona izan da, harrera ona izan zuen, beraz aurten pentsatzen dut berritzea, espero duzula, berreztea berriro ere ganden urteko esperientzia hori eta. Hoi da, iaz, jende kopurua handana pastu zen hemendik, baztango eta bertako jendeak ere erantzun zuen, Iruñarriko jendeakin eta iparraldekoekin lana egin ginuen, eta aurten ere, ikusten dugu, zerbait ere utzi ginuela edoine, eta aurten jendea da erreserbak iten, eta konten gara, toki badugu eniken, eta jendeak segitzen aldu deitzen tranquil eta erreserbatzen, baina jendeak ongi erantzuten duela, egiarran gero ere jendea gustora dago, hiertzen dakute bederen, eta dirudi errepikatu nahi dutela, eta esker, guretako kristona da, animelekoa. Afiziotik, nolapaitere kultura arlotik, Gamioxarreetik, onera pasatzea, ofiziora pasatzea, pauso handi bat da, beraz, orai honek eskatuko dizue, alde batetik, erantzun behar izatea sagardoarekin, bezaldetik baitere jendearen nahi hori asetzea, pentsatzen dut, hori guztiak berplanteatu araziko izango dizuela uniz gauz, edo gutxinez, buelta unitz eman arazik gauzai, ez da? Egia da, ez garela nolabait ere gure bizitzan zehar lan handi egin dugu, bai herrigintzan, bai gure lanetan, eta hainbat gauzetan, eta horren esperientzia batetik abiatzen gara, sagardogintzan ere esperientzia pixka bat egin nuen, baina erran nahi dut koordinazio antolakuntza jarduerak egiterako ordenta, badugu oinarri bat, eta orduan egia da lana badela, eta nahi dugula gauzak ongin, baina bederen nolabait ere esperientzia minimo batetik heldu gara, eta horrek ere erresten daku lana. Antolaketa nola antolatua duzue, o nola asmatua duzue?
erraneko nuke, lehen aipatu dut Joa Laio, baina ez dut aipatu Eztibeltza kooperatiba, eta hori ere importantea da guretako. Joa Laioko kideok elkartu ginelaik eta proiektu hau gauzatu nahi izan ginuelaik, erabaki ginuen kooperatiba sortzea, kooperatibari Eztibeltza izena apatu ginion, Eztibeltza baztango sagar mota bat da, ezti eta eztigorrekin batean, eta hor bildu gintuen lagun betzuk, eta badaude osotara bagara 14 kooperatibista, horietako ameka diren nolabait ere soziokapitalistak edo erranen dugun moduen, ez? Hortak aparte ere auzolanean eta lagundu dakute doike, eta gero 3 langile, osotara 14. Hor alde batetik badago antolakuntza edo oinarri bat, ez? Eta gero hemen oraintxe berean gaude 3 langile, eta gu antolatzen gara, Eztibeltza kooperatibak hartzen du bere gain, erranen dugu 3 ardatz nagusi. Bat da kultura, den aipatu duten Gamixarrea fabrika barrokoa edo sagardo fabrika barrokoi dugu. Orduan kultura dugu alde batetik, gero bertze alde batetik sagardogintza, eta bertze alde batetik dugu ostalaritza erranen duguna, ez? Jatetxea eta orain temporada. Orduan nolabait ere hola antolatzen gara. Ez dakit. Beraz, antolamentu horrek eskatuko du baita ere, iaia urte osoko lana, nahi dut garai desberdinetan, baina urte osoko lana pentsatzen dut. Bai, hoi da, orai adibidez, gehiago zentratuko gara txotx garaian eta jatetxean batez ere, aldi berian ere sagardo gintza dela eta repartuak ere egiten dugu, banaketak, Nafarroan barna ibiltzen gara sagardoa banatzen, eta uden eta aurten ere temporadan zehar badugu asmoa ere bisita gidatuak eskaintzeko Gamixarrea dolaretxean. Eta hoixen bai, azkenean urte osoko lana da, banaketa lana urte osoko lana da, eta hau, oraingoz, aurre ikusten dugu maiatza artio edeki izin dugule, eta uden ere badugu erekitzeko asmoa. Udan, eta hor artea izango zenuten, edo urte osoan azkenean ibilite buelta ibiliko zarete, baitere erran nahi dut ostalaritza edo honekin. Ostalaritzan printzipioz maiatza hartio, eta gero uden abuztuen, izin dugu seguraskire dekitzeko asmoa. Aldi berian ez dugu nolabait ere burutik kentzen edo, adibidez autobus bat edo talde kozkor bat, agian urtean zehar bazkari bat egin nahiko balu, dena solastia da eta seguraskire ailegatu ahalko ginateke adostasun baterat edo erran nahi dute aukera hori ere ez dugu baztertzen. Bai, beraz, zenbat personendako tokia duzue momentu honetan? Oraintxe berian hemen sartzen dire 324 lagun. Eta oraingoz temporada alta hasiko ez denez, hementxe jatetxe unten manen dugu otordu guziek. Baina ondotik, martxo garaian 420 lagun artio mateko asmoa dugu, eta hor prentxagela edo deitzen diogune, hor ere inentugu atiak edeki, eta hor ere mai bat batu, eta hor den 420 lagun gehienez sartuko dugu jatetxean. Beraz, hori kalkulatuta daukazue pixko bat. Aurrera begira, plan berriak ere edo badituzue, ikuspegi aldetik, edo oraingoz guazen mantxo-mantxo aurtengo urtea nola daien? Hoxe, oraingoz guazen mantxo-mantxo, erran bezala, ganden uden, eskaini gintuen bisita gidatuek uden bakarrik, aurten adibidez badugu urtean zehar ere eskaintzeko asmoa, ganden urtean igual ere aste tartez ez ginen maiz edeki, baina aurten baina edugun leman aukera taldei eta aste tartez bazkaldu nahi izan ez gero eta bazkariak erreserbatzeko aukera edukitzea, eta oraingoz goazen mantxo-mantxo. Baina horrekin nik uste nahiko osatu edugule proiektua eta gero ganen gara idea berrik eta garatuz. Importantea da minimo bat edo oinarri hori ongi sendo itia eta ondotik ideak batugu haunitz, baina gero behar da denbora, behar da lana eta behar da almena dena iteko eta horrekin konten. Gauz hori dena gauzatzeko. Dena den, ganden urteko 0 urteko esperientzia hori ikusita, gure ikusen zulei eta azken finean, bastan eta bastan bidasoako jendeari zer erran nahiko zenioke? Animatzeko gurerat, gure etxean denak ongi etorri, eta uste dugu gure berezitasun bat dela edo, hau sagarrotegi jaia da, herrikoia da, herritik mendialdean kokatua gaude, dago animeleko biztazoragarri, ez da toki goxua da, eta animatzeko eta hurbiltzeko gure gana, eta beraiek zaun dezatela, eta beraiek errain dute.
Ederki, mil esker eta dena ongi joan da dila. Hala, esker mila honitzu behi, eta izan ongi. Aio. Eta orain, Xabi Torresekin egongo gara, Larraldea sagardotegiko aurtengo sagardoa ja nolakoa den jakiteko, baina, bueno, ona. Ona da, ona, bai. Zenbat sagarra denetara erabili duzu eta zenbat litro atera dira? 35.000 litro kilo inguru erabilitugu, dena baztango sagarra, eskuz bildua, badakigu sagarroi ze etxetatik heldu den, ze parajetaik, eta zein den azkenean kupela bakotxan sartu dugun sagarra. Eta bueno, atratugu 22.100 litro, eta da produkzio xume bat, konparatuta Euskal Herrien dagoen produkzioekin, baina horrek ere ematen dizkigu zenbait abantaila, sagardoa dastatzen bali meduzue, jakin gotuzuenak. Beraz, erranduzu, dena aurtengoan baztango sagarra. Dena baztango sagarra da, eta, bueno, lekaroztik gehiena, hoi bai, hemen badago sagardi kozkor bat eta hemendik lekaroztik gehiena, baina baita ere azpilkuetatik, arizkundik, lizondotik, iruritatik, eta uste dut ja denak erranditu dela. Falta bali meda baton bat... Iruritatik ere bai. Errandute? Bai, bueno, beraz, gainera hori, sagarroiek bildu eta bakotxarekin egin duzu sagardo ezberdina. Bai, badute kupelek, ez, preeminentzia bat, edo, bueno, gehien bat eginda herri hauetako sagardekin kupel bakotxa. Orduen, jarri diogu, jatorri, kupel bakotxain nongoa den, eta, bueno, badago izango da pike hori ere bai, ez, aber iruditakoa hobea den, edo azpilikuetakoa, edo lekauzkoa, edo elizondokoa, edo arizkungoa, eta, bueno, pues, hoi egiten saiatu gara, eta, bueno, gainera aurten, euki dugu makinarian hobetu dugu, fermentazioaren kontrolerako makina bat eta instalazio bat ere indugu, gehonek, ez? Eta nabaitu da. Eta, sagardoak egirteko ematen alzuten oberena eman dute, ez? Kupela bakotxak, eta, konten gaude kupela bakoitzak atera duen sagardoakin. Eta bai, ez dakitu galdera izen edo. Dena den, horrek erran nahi du, sagardo bakotxari atera nahi duzuela nolabait etekinik oberena sabore aldetik, hor nola jorratzen duzue hori? Bai, erranduzun horrei tiraka, azkenean baztan beti izan da sagarra bere baitetik sortu den lurralde bat, ez? Eta merezi zuen ahalik eta baliabide teknologiko hoberenekin egitea, ez? Eta hoi da saiatu garena aurten, eta hoi da, lortu duguna uste dut. Osea, atzo enologoaren bizita eduki genuen, eta tipoa ere konten zagon, edo ere zorionak eman zazkigun. Eta gure, badaki gure, aski, sagardo onatra dela, bai. Egin daiteke, baztango sagarrakin, sagardo bikaina. Ze sagar mota erabili dituzue? Denetaik, badago baztanen sagar izenak badaude, izenak eta izenak nahiz eta desberdinak izan beste sagarrekiko batzutan izana berdina da, eta orain gaude azterketak egiten ja hemengo bildu ditugun izen horiek, ez, azterketa genetiko bat eta organoleptiko erraten zaio, eta ikusteko ja desberdinak diren bertze sagarrekiko, ez, igual Gipuzkoan, Nafarroko bertze partetan edo Akitanen arpatzen ditugun, edo Iparralden arpatzen ditugun sagarrekiko. Baino holaxen, sagar mota desberdinak erabilitugu, eta badaude denetarik, baina baztango sagarrak ere bai, ez, Gipuzkoakoak ere bai, ikusi behar dugu orain, hala ere, zeintzuk diren, denak dire baztangoak, ez, denak dire baztanen bildutako sagarrak, baina ikusi behar dugu orain, nahi dugu aztertu, ja baztanen bildutako izen horiek, zeintzuk diren baztangoak, edo zeintzuk diren, baztango izena duten, eta bertzelekuetan arpatzen diren sagarrak. Edo zein kasutan, dena, aipatu dugun bezala lehen, baztango sagarrekin ine da, bai. Horrek nahi du, oraindik ere, datorren urtera begira edo aurrera begira, baita ere sagar gehiago biltzerik izango duzuela, baztan aldean diot, posible bada? Sagarrak ematen du 2 urtero. Baztanen urte pareetan ez du ematen, eta ez pareetan ematen du. 2023ko uzta da hau, orduen baztango sagarra da, baztanen bildutako sagarrakin egindako sagardoa da. Eta sagar urtea ez denetan, badugu suertea, nola gure produkzioa txikia den, adibidez, Iparraldean, izpegi pastute, edo Ibane Garazi ondoan izpuran adibidez, daude sagardi kozkorrak ere bai, kontrara ematen dutenak.
Eta orduen, sagar urtea zenetan, saiatuko gara, benpin, leku horietatik sagarra ekartzen uneta. Hoi da, saiatuko garen egiten, da, beti mantentzen pixket, hoi, kontinuidade hoi. Eta, saiatuko gara, kanpotik ez ekartzen sagarra. Nahiz da, batzutan, beharrezkoa izango den, kanpotik hartzen sagarra dudarik gabe ez. Baina, gure erronka, oain hasi berri gara, lehenbiziko urtea da. Baina gure erronka da, hemen, sagardi batzuk egitea, modu desberdinan tratatzea, ez? Bere inausketekin eta saiatzea urtero produkzio bat eukitzen, ez? Ez dut aipatu, baina hemen egin dugun sagardoaren erdia baino gehiago da ekologikoa. Errango nuke dena ekologikoa dela, baina badu esfortzu bat ere bai, sagar produktoren aldetik ere bai, zertifikatzea ere ekologiko bezala eta neurri batzuk hartzea. Orden, aurtengo produkzioa adibidez, gehiena dena sagarra ekologikoa da eta gehiena gainera zertifikatu dago. Horrek eran nahi du, aurrera begira, zuek zeuk egin behar duzuela sagardi horiek antolatu, edo nolabait ere espero duzue norbaitek edo jende gaztea edo baita ere hasiko dela agian sagarra jartzen. Hor dago, azkenean sagardogintza Nafarroan eta bereziki Baztanen beti egon den gauze bat da, jarduera ekonomiko potente bat izan da urtetan zehar, naiz da, azkeneko hamarkada mendetan nahi bali duzu, baztertzen ganden ez, artoa zen bere garaian, diru gehiago ematen zuen zerbait, ardoa ere modan patu zen, baino sagarra azten da hemen, eta sagarra berriz ere berpizten nahi da Nafarroan, badago sagardotegi berri bat ere bai, gazte batzuk abian jarri dutenak, 40 piko urtetako gazte batzuk, abian jarri dutenak hor perkatzenea edo madotzen, ez? Eta guaz pixkanaka berriz ere gure lekue hartzen Nafarroan, ez? Sagarrarekiko, ez? Ez da bakarrik, eta guk beti ezagutu dugu Gipuzkoa, ez? Igual sagardo ekoizle handienetakoak bezala, sagardotegi handienak dauden lekue bezala, produkzio handienak, baina Nafarroan ere badaude sagardogileak, badago sagarra, badago kriston aukera, eta gainera badugu gure berezitasuna ere bai, ez? Orain presentatzen ari zaigun mundua, da pixket, sare sozialen algoritmoekin pixket jaten gaitu, multinazional pila bat daude, baina etorkizuneko oreka, ez? Eta etorkizuneko aukera eta alternatiba da, azkenean hurbileko lantegi txikia, ez? Eta sagardogintzak ere ematen du aukera hoi, eta hemen bera, hau ekimen sozial bat da, hau da ekonomia sozialeko adibide bat gurea, Eztibeltza kooperatiba da, eta hortan, bide hortan gaude, eta aukerak ematen du, etorkizun bat eukitzeko. Zenbat sagar, zenbat litro tarat iristea espero duzue, edo honekin mantentzea nahiko iduritzen zaitzue? Alik eta gutxien. Gure asmoa ez da orduen eta litro gehien sortu alduen eta hobe, ez da gure asmoa inondik inora. Sagardotegi hau ez dugu bikoitza izatea nahi, eta nahi dugu bere neurriko kontu batekin. Eta hemen egiten bali ditugu 22.000 edo iaz bezala 55.000 litro, hoi izango dira gure tartea, eta gehiago egin behar baldin badelako eskara, bertze sagardotegi bat sortuko da. Beraz, nolabait ere pixkoat antolatua duzue, baina komentatu diazu, erran duzu hainbat sagar mota, hainbat herri, izenak ere jarri diozue, kupel bakotxa, herri bakotxakoa. Kupele baute beren izena, eta izen horiek daude pixket Joalaio kultur taldeakin, zer ikusia duten, jarduera hortan, aurten 25 urte betetzen du Joalaiok, hori ere bai erran barra da, eta kupele bakotxa badu bere izena. Baina identifikatu dugu ere kupel bakoitzaren barnean dagoena, eta kupel bakoitzaren barnean dagoena da herri bateko sagarra edo paraje bateko sagarra, eta sagar mota batzuk. Eta identifikatu dugu, ere zeintzuk dauden zertifikatuak, zeintzuk ez, eta ze parajetatik heldu diren sagarrak eta ze sagar mota diren kupel bakoitzaren erabili direnak. Hoi da induguna aurten, bai. Beraz, jendeak edaten duenean, aukera izango du baita ere edan ondotik edo edan aurretik ikusteko nondik datorren berak edaten ari dena, ez da? Eztabaidatzeko eta defenditzeko bakoitze gustatzen zaiona, eukiko duen menpin, aukera, bai. Ederki, Xabi, eta gaurko egunean zer espero duzue? Gaurko egunean, behingoan hastia, espero dugu, izan da, uste dut, larriena izan dela orain artekoa, dena hau sagardotegi txipie da, eta da, edo biltegia, edo fabrika, edo jangela. Eta egon gara, fabrika izan zen azken aldiz,
eta egon gara dena garbitzen, berritzen ezaki zer, eta bueno, ja engela dugu, dugu jendia etorriko dena jatera, bazkaltzera, sagardua dastatzera, eta bueno, pues espero dugu gaur egun polit bat eukitzea, eta bueno, benpin egitea simbolikoa den egitasmo hau, bai. Bueno, ja gaur egun, jantoki berri horietan, normalean baitere zer jaten den, zer edaten den azaltzen da, modu berexian batzuetan, zuek ere hori etortzen den guztiei egingo diozue? Guk azaltzen dugu beti, etortzen denai, zein den proiektua. Hoi uste dut mezu bat ematea ere bai, olako lekuetan ere, bueno, lantegien eta enpresen zeregina dela, ez? Badugulako zerbait soziala ere bai eskaintzen alduguna, eta bai, hemen bertako produktua dugu, bakailua ez ezik, ez? Hoi ez dugu bidasoan eskuz arrantzatzen, hoi ekarri behar da kanpotik, baina bueno, gainerako guztie, saiatzen gara bertan erosia izatea, eta bertako produktua izatea. Orduan, hoi bera ere, esplikatzen dugu guk paper baten bidez ere, mai gainetan jarrita, nondik heldu den, ze produktorek egin duen, eta zein den bere telefonoa ere, bertako haunitz ere, etortzen dena, interesatua baitago gasnau edo bertzarekin, edo arrautza hauek nondik etorri diren, eta bar, ez, edo txorizoa edo dena delakoa. Orduan, bueno, hoi ere hemen informazio ere ematen dugu, eta informazioa hauniz da. Erki, Xabi, mil esker eta sorte hon guzti honekin, egon gera gehiago. Mil esker zuei. Bueno, hemen etxo txirekiera honetan ikusten dugun bezala, baita ere aizkolariak hurbildu zaizkigu. Patxi, urtero bezala, sagardo txotxirekiera gustoko izaten duzu etortzea. Bai, altxen da, badu urte zailo bat hemen gabitzila, eta oainik ere horitzen diegutaz, eta gure poziko horitzen dien hortan, hemen segitzen dulokun oainikan zutikan. Bueno, maite duzu, sagardua eta horrela, ohitura baduzu edo nola? Bai, sagardo denboran, bai. Gero aparte ez, baina sagardo denboran, sagardotetan ibiltzen izelken beti sagardokin egiten du edatia. Ardu behar, bestan normalin, ardua hortik aparte, baina ez guztoko dugu bere sagardo denboran sagardo edatia. Garai batean apostu egiten ziren, sagardote egiten ote ziren edo aparte egiten ziren. Gaur egun ja hori pixkoat galdu da, ez da inbeste apostuk eta horrelako egiten. Ez, gaurko honin ja ez dago hainbeste pike bat bestiri leheno, garai batean gehiago zon baserritarrate bestiri desafio eta gauza, baina gaur hortan hobetu da, ez da hainbesteko borroka. Eta, bueno, beste egiten alduzu desafioa, ez zola grina txarrien, grina honian, Orain ja gehiago txapelketak eta horrela izaten dira, ez da? Bai, behar bada txapelketa sunturi bala hobetu zein da, gehiago, garai bat ikusita hauniz gehiago da bain. Garai batin hauniz gutxi zen, iruti bat igual. Behar bada borroka gogorra hori pixko falta ikusten dugu. Bai, gogortasuna. Ederki, baiter ikusten du hemen zure nahia dagoela, Donato, bueno, zuk ere bai, hemen sagardotegian. Bueno, deitio batxuzte eta gu gustora olako gauzetara. Jana eta dati gustatzen zaigu eta, bueno, gustuko dugu, bai. Bueno, eta kirolare bai, oraindik aizkorean jarraitzen duzu, noiz arte, nola ikusten duzu zure burua? Bueno, gorputza iratun duen arteko beti segituko dugu, arra hori ez du aldeinen burutik. Eta, bueno, gorputza laguntzen magatxu, ondigan, bueno, esibizio eta beste ikego, nik uste segituko dugu urte batzutan. Nola ikusten duzu, etorkizuna? Nola ikusten duzu momentuetan dagoela aizkora eta aizkolarien egoera? Momentu ongi ikusten dut, aizkolaria hauniz dago, gaztia eta adinbatekoa, baina aizkolaria hauniz da bila, eta gero adie torneo hauniz ere, eta mugitzen da urtean zehar aizkolaria hauniz da orain. Lehen baino, gehiago behar bada aizkolariak, baina, bueno, maila ibar behar bada ez da punta-puntan denak, baina, bueno, badira aizkolari gunak baina. Markari dagokionez, hobetzen direnagoko markak, ez nola ikusten duzu hori? Eta gitu hori, oindikan pixkot hor dago hori, markoiek ez dira iso borratzen, beharko da tinta fuerte xomarra. Beraz, aizkora erramientea hobia izatea ez du oraindik hori zuzendu? Ez, erramientak aspaldik urtetan hemen dena gabiltza australiano aizkorakin, eta aizkoran asuntu ez dut uste problema dela. Problema da, bueno, ez dakit zen gatikan, lehenko markazarroiek, indikan oso egiten dutela, harritzeko da, gauz gehienetan denak hausten dire markak arre unian, baina herrikirolatako, sobretodo, herrikirolan aizkoran. Sobretodo ez dire urdira oin lehenko zarrak. Igual teknikak, jarra nahi du, teknika ere, lehenago garian, igual oso gaztetik lau gozturtekin, igual zuek hasi zineten aizkoran, gaur egun hori ez da gertatzen?
Bai, gaur egun, gaino, ez da gubuzela gu asitzen ginen, lanian, gu ginen kurtituko zailduak, lan gogorra egiten behar bada hortan bai. Gaur egun gaztia, pues ez da hainbertze behartzen gazte demorien, lanian eta gauz horietan oso goxoa azitzen da. Ez dakit horren okerra den, o zerbait ere bada hor tartio horretan. Ederki, bueno, uzten dizuko esker mila eta disfrutatu. Zuri. Bueno, eta sagarotegi batean eta txotxireki eran bersolariak ezin falta. Manolo Arozena, zuere bersoak ja prestatuak edo nola? Bueno, bat dugu uste ez duela bersori bota sagarrotegin etorrita. Ez dakit aberra gaur animatzen garen, baina ez da prestatu berrikan. Etortzen da, basitzen bada grazten da, eta baina bada peligroa gaur ez kantatzeko. Bueno, zer suposatzen du zure imaginarioan sagardotegi batek, ohitura baduzu, gaztetatik, ez, bai? Bai, gu hori nahiko guan Hernani ingurunetan nahiko gaztetatik hasi ginen sagardotegira eta joaten, eta gero hemen lesakan ere auzon egin ziguten, eta bai, ohitura beti, eta oain zartzera eta gehiago gainera, eta ez dakit hori oso ona den. Hori kontrolatzen nahiko zaila da hori, beti konpromisok eta joan barra eta egin barra, eta bueno, baina gustoko lekua. Sagardotegitan, haunitzetan, haitu behar izan duzu, bersotan? Ez obligazioz, borondatez bai, baina ez bersotara hola joan eta ikusen du gara, baina ez normalen hola pixkoa kuadrilan edo pixkoa elkar berotu eta hola bai. Bestela bersotara espreski joan eta ez asko. Joan izan duen ez, baina gutxi. Beraz, saioak prestatzen direlaik eta horrela, sagardotegitan ez da ohitura handirik izan. Beti izaten diola inaugurazio egunetan eta bersolari gazaltzea eta hori Gipuzkoa aldenta badago ohitura hori ez, baina ez espreski bersotara jote, ez igual berso bat botatzea edo modu hortara bai, bestela berso saiorik eta sagardotegitan eta garai bat eritxero mentzian, ez, bersolariak eraman eta berso saioak, baina aspaldi honetan ez da erabiltzen hori. Bai, garai bateko kontuek gure zaharrak zioten, eta gure ja zahartu gara, baina gure zaharrak zioten batzutan gelditu egiten zirela gaba osoa eta biramona, eta guztia hori ja galdu zen. Ez, hori txirritatik heldu den kontua hori ez, baina ez, zahardoteik beti ematen du bersotako, ez. Normalen jende alaitu gitik era zahardotegian ez, eta alaitzen baldin bazera, bersotan hastea, berso pixko bat hori barrenean damakinak, pero normala da ez, baina bueno. Ez da garai bateko txirritak kontatzen zituzten egunak eta gauak sagardotegitik atere gabe eta hori goitura hori joan ziren. Ederki Manolo, ongi pasa eta mila esker. Zuek ere, bai gauza bera. Lekunberriko Tokialai sagardotegiko nagusi egin gaude, Ismaelekin, gaur txotxirekiera, beraz elkartzen zarete nolapaitere horlako egunetan Nafarroko sagardotegia unitzerakoak, ez da? Bai, gaude sagarrotegi produktorek edo sagardoa guk egiten dugunak juntatzen gea eta pixkat ematen dio bultzakada txiki bat, bai. Kontatu diguzu, pixko bat, zer moduz funtzionatzen du Lekunberrin? Oso ongi, ja urte asko damazkigu, aurten uste 30. urtea dela, nire anaiak eta nik ematen dugu gain, eta guraso gireki zuten bere garaian. Eta bueno, hainbeste urte damazkigu pues jendea edo klientela badaukau, eta ondo, bai. Eta ze evoluzio izan duzue zuen guratxoak hasi zinenetik, eta zuek hartu duzuen honetan jarraitu egiten duzue, edo, bueno, hobekuntzak, aldaketak? Bueno, aldaketa gutxi. Guraso ematen zutenen, pues, zeuden dedikatuta hortara, eta, bueno, nei geho kamila naukan, anaiak bere kamila zaukan, eta guain indeuna da pixka bat, pues, bat kamila bakendu, eta bion arten batekin gelditu ginen, eta biok ematen dugun pixkat nahastuz bi gauzak. Eta gustatzen zaigu, eta bi lanetan gustora itzeko. Beraz, zenbat litro ateratzen duzue, egiten duzue, ekoizten duzue urtean? Depende, baina hortxe 50-60 litroko bueltan ibiltzen ga, inguru hortan bai. Sagarra, ze motatako sagarra, nola egiten duzue? Sagarra, pues, bueno, urtek izaten die, aurten adibidez hemen asko zan sagarra, eta hemen ez danen, edo bizbat urtetiken ez danen, pues, erosi barri izaten dugu Normandia Frantzitikan, Galizitikan ekartzen deude bai, eta hola. Ze desberdintasuna dago Nafarroko sagardo egiletik Gipuzkoako sagardo egiletara?
Ezberdintasuna nik esango nuke bat erez. Porque aizken baten egiten dugu denak igual, sagardoa, eta haragia eusten dugu denak leku berdineti, eta pues, dena nik uste igual, nuke diferentzi jarriko. Beraz, tokiak egiten du, eta batek agian hartu duen fama edo hori, eta ohitura eta agian Nafarroan hori oraingoz gutxiago dela. Bai, gu ireki gendunetiken onuntzara, nabarmen handie aldaketa handie somatu dugu. Guain askoz jende gehiago etortzen da edo ohitura gehiago dauke ireki gendunen baino. Gipuzkoan beti Astigarra inguru hori izan da, auspaldiko urtetatik da sagardotegiko tradizio gehiago zaukan, baina Nafarrora ere, aigara pixkanaka hurbiltzen eta jendeak ondo gustora. Han erran daiteke agian igual dena toki batzean zentatuta dagoela, eta hemen sakabanatu. Bai, hemen gaude bat punta bakoitzan, hemen lekarotzen gaude, gero lesakan dago beste bat, aldatzen, lekun berrin, eta gaude pixkat, eta ez gaude asko, ez gaude bertan 3-4 edo, igual hobetogo izango litzeke, jendea pixkat batetik bestean muitzeko, eta alde batea hobetogo izango litzeke. Askotan ematen du kompetentzia dela, baina ez da kompetentzia, nik esango nuke hobetogo dela. Dena den gustora, beraz, eta evoluzio zerbait, egin behar duzue, edo ikusten duzue horrela ongi funtzionatzen dula, eta horrela jarraitu behar dela. Bai, guk ez dugu igual, jarritzen dugu urteroko martxan, eta gana berdine jartzen dugu, kalidade berdinekoa, eta jenderi ondo eman jaten, eta dena presione alda da ajustatuta, jende ez nabarmentzeko joera hundik eta olako gauzik. Ederki, mila esker Ismael, eta dena ongi joan dadila. Bale, mila esker zueri. Agur. Bueno, eta Bazango alkateekin gaude orai, Ambustegi jaunarekin, Lekaoztarron semea eta Lekarozen sagardotegi txotxirekiera. Ze suposatzen du, herrian hemen egotea, horrelako ekitaldi batean? Bueno, poza, ez? Gonbidatu baituzte, eta gaurko egun batean lako gonbidapenak hartzea, arraspo egite, ez? Gainera, ganden urtean ja proiektu berri bat edo abiatu zuten, hemen, Larraldea sagardoteian, eta pozgarri da, ez? Segida izatea, eta gogotsu hola hastea eta segitzea. Ganden urtean ere izan ginen aukera behin baina baiagotan honet tortzeko, eta aurten ere, lehenbiziko egunean torko gara, eta gero ere erreplikatuko dugu seguro. Beraz, ekonomian pizgarri bat izan daiteke, ez horrelako ekimenak. Bai, ekonomia eta ez ekonomia bakarrik, ez? Kultura ere hor dago, eta, ekonomia zirkular horrek ekartzen duen guzi, ez? Nik uste proiektu potente bat badela hemen, Bazagon ja azken 30 urtetan, ez? Lekauzen sagardotegi bat, ekologikoa, hemengo sagarrakin eta inden lan handiekin, ez? Jesus Angelek ere intzuen lan handiekin, eta oraingo taldeak ere animeleko indarrakin hartu du, bertze buelte bat eman dio, eta nik uste, ganden urtean ere erakutsi zuen, ez? Jendeak ere erantzun zuen, edo erantzun ginuen, eta hemen ere urta unitzetako uste dut izanen dela segida, ez? Ongi direlakoz, eta hala espero dut segitzea, bai. Utziko dugu, badiduri ja astear daudela, mila esker. Bai, zuei.
1924ko Nafarroako sagardotegi garaiaren erekiera Larraldea sagardotegian eginen da, eta eskerrak eman nahi dizkiogu Nafarroako sagardogileen elkartari aukera hau emategatik. Hemendik goitia lehitu beharra dut. Aurtengo Nafarroako txotx irekiera jende arruntak egitea nahi izan dugu. Jende anonimoa, baina ezin bertzekoak direnak gure jendartea, lagunartea eta pentsamendua zizerkatzeko. Ozeano digital honen erdian badago oraindik jendea oinak lurrean dituena, kontzientzia historikoa duena, transmisioa modu eraikitzailean egiten duena. Herri jakintzaren alde eta landatasunagatik lan egiten duena. Herritar anonimo hoien lana azpimarratu eta aitortzeko eta haiek ordezkatzeko bi izen ekarri ditugu gurera Nafarroako 2024ko sagardotegi garaiari hasiera emateko. Alde batetik, Itziar Torres Letona. Batu abentura hornitz elkarrekin, Itziarrek 15 urtekin egin zuen bere debuta Baztango plazetan eta karriketan xistuekin. Lehenbiziko emakume xistularien plazan jotzen mutilantzekin, dantzan ere bai, gurekin, fuerte. Eta, herrigintzan ere lan handi indu eta Joa Laioko kide. Esker mila Itziar egotea. Patxi, Joa Laioko sortzailetariko bat, gurekin 1989-tik. Aurten 50. urte hurrena eginen du, plazetan zizte jotzen hasi zela, bere aitekin batean, Javier Larralde, gaur ere bera gure hitzetan. Eta, Joa Laioko sortzaile eta bultzatzailetariko bat, Baztango folklorea eta kultura ere bai Euskal Herri osora eramaten nahi de, lan handiken nahi de. Eta, Gamixarreako dolare barrokoan ere bai zahar berritze prozesuan, sagardo gintzan ikerketa lanetan nahitu de, eta, hortaz ere bai, eskardile eta indako lan gizua batik. Eskerrik asko denari, gure etxera tortzegatik, gustora bazkaldu, gustora dan, eta ondi pasatu. Txalaparta, zinpiti zanpata. Izakunde, emakunde, orakunde, mozorro zuri tabel, eta pulunpek gure bideik bizkunde. Jakun, koketa. Gamiosarrea bizitzen hasi ginen, ondaria eta kultura lagun, kirikoketa eta dolaria, xirrik isarraka alaxe bilakatu dugu ezagun. Sagardantza, kaskoan tuturru, goiti eta behiti, itzul eta inguru, haze balantza eta zenbat zalantza. Naizta batzuetan izan den gogor, eutxi diogu tinko, eta neskak mutilantzan beti egon gara hor. Sufritzen plazan gehiago ez daien egon inor. 100 urtez teiarin, hau dantzatzeko biartire zangoak fin, eta buru harin. Biarrik Baztandarra dantza taldea, beti xiluritein alde. Baina ospartinen airea gomentire baita zaliak. Hala ere, denek, bakoitzak bere lekutik Joa Laio. Sagardo hain, beldurrez atrakote den ozpin. Ez tigorri, ez tixuri. Hoi bai, bildu patxa eta hartu atxa. Jantzilotza zanpatzaile guzia isu. Erdiz, taroztegia giseko zanpetako txikitzaileak borrokatuz, ditugu tokiko ekinbideak saulitu. Taldean arituz, kasu, naizta tarteka garen gaitzitu, makurrektu gainditu. Eta ondarriko, ez tibeltza duzu erditu. Alaxe ganda gure esperientzia eta gora Palestinar herriaren erresistentzia. Gora! Gora!
nola, ez? Gora herri sagardo berrie! Itziar Torres Letona, zorionak? Esker mile, eh? Bueno, ze sentitu duzu? Bueno, pues konten, ez? Azkenean gaur rekonozitzen dena da, kultura eta ondaria lagun duten herri mugimendue, gero norbaitek gauzatu behar du hoi, baina hoxe herri mugimende dagoela rekonozitu, gustoz hartzen da. Urte hauniz daramazu hemen, ez da? Bueno, denek bezala, azkenean, bai. Eta bueno, gaurko gauzi politena da, azkenean, Joalaiot kulturtaldeak aten duela 25 urte gero, lanian, eta beti sagardoen bueltan, bertze gauzen artean, eta hoxe, orain kulturelkarteko hirukidek badute aukera hemen bizitzeko eta hemen laniteko sagardoa protagonista izan eta hori gauze polite da. Eta bueno, ere, bide nabarreran, proiektu txiki horiek direla, txikiek dire baino lan handi eskatzen dute, eta horiek direla behartugunak baztanen, ez? Azkenean gure nortasune adierazgarri dire, eta aldiz kontran tugule edo ez tugule nahi erdizko bazkalekue bezalako proiektu txikitzaile horiek eta horiek ez ditugu behar, eta batugu alternatibak, ez? Eta dire olako adibide txiki, baino importante horiek, eta ordeen gaurko egunean konten. Beraz, honek erakusten du nolabait ere errealitate egiten aldirela, ez da, horrelako proiektuak. Oide, beti erten dute, omen garela bisketola, beti ez, eta ez, badire baiezkoak ere, eta mentxa adibide polit bet, eta alda, eta hola seinen dugu, baztango realitatea eraiki poliki, eta denen artean, eta bakotxa beretik. Bueno, eta sagardua ona zegoen, edo emozioekin ez duzu azkenean. Niri sagardo guzi gustetzen zaizkit, eta gero jakinte ez dakit badakizu, baina aurten sagardua sagarra baztangoa da. Eta bueno, horrek ere maten dio bere itxure, bere puntxue, orduan konten. Ederki esker mila eta segi bizkor, segi beti bezala. Bai, zuei. Bueno, aio. Eta ikusi duzuen bezala, ja eman zaio hasiera, sagardo denboraldiari, hemen Larraldea sagardotegian, baztanen, beraz, konbidatua zaudete, etorri nahi baduzue, bertako produktua dastatu, eta janarian eta edarian, kasu honetan edarian baita sagardoa. Erranduen bezala Xabik, bertako sagarrekin egina.